Lo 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 lo. Oh yes. Hitz batzuk esateko eskatu didate, baina nire memoria eta burua baina ez dira lehengokoak eta idatzi egin dut. Lagun zahar, lagun min gisa, lagun zahar zenduari buruz hitz gutxi batzuk esateko eskatu dit familiak. Barkatu, Baina, en fin, nire nahi zona nitaz hitz egitera etorri. Hor dago nire programa, irakurri nahi duena erentzat. Denek aski ondo ezagutuko duzuena. Poetak esan zuen bezala. Tragoak ebaki banizkion, nirea izango zen. Ez zuen alde egingo baina norelan. Ez zen gehiago pajaroa izango, eta ala bada eta ala bedi, iken oskiten logea. Eskerrik asko, 89 trago egingatik lagun. Guazen azken tragoa hartzera. Va por usted. Eskerrik asko. Mila eskerrik azkeneko sorpresa Marianek aspaldi esan zian. Aiazu, nahi dut jakin zerrenda bat, kafetoreron, oain arte pasadianak eta bueno, ja, lista betzoi osatu deu, egungarrena eta guzti hemen daudenak, hau da gure testamentua. Someday